Iruñeko udalak 1,7 milioi euroan lizitatuko du Txantreako eremu baten berrurbanizazioa zehazki Etxarriaranaz, Donestebel Esakaelo, San Cristobal eta Mendigorria kalen inguruan. Iruñeko Ganbera Abesbatzak 2018ko kulturaren Bianako Printzia sariarekin diska bikoitza grabatuko du. Nafarroak lan esposizioaren ondorioz minbizia sorrarazten duen amiantoa kentzeko lehen plan zuzentzailea landu du. Telefonika bildumaren 58 argazki Ziudadelan ikusgai, irudi adierazpide gisa aldarrikatzen duen ibilbidea zedarrituz. Joaquin Maia Musika Eskolak ikasle berriek izena behin-behinean emateko epea irekiko du apirilaren 1-tik 17. Nafarroko gobernuak apirilaren 1-tik 12 bitartean bakearen bizikidetzaren eta giza eskubideen 4. jardunaldiak antolatu ditu. Hauek dira apirilaren 1eko titularrak. Iruñeko udalak 1,7 milioi euro Txantreako eremu bat hirita hartzeko bideratuko ditu. Konkretuki, zehazki Etxarriaranatz, Donestebel, Lesaka, Elo, San Cristobal eta Mendigorria karriken inguruan. Iruñeko udaleko tokiko gobernu batzarrak onetsi du Txantre auzoko eremu bat Donestebel, Lesaka, Elo, Mendigorria, Etxarriaranaz kaleak eta San Cristobaleko tarte bat berriz urbanizatzeko proiektua. Proiektuaren muina da zoladura eta kale hoietako sareak erabat eraberritzea, eta etxadi desberdinetako bidegurutzeak berrantolatzea. Oinezkoendako pasabideak sortuz, ala maila berekoak nola beheratuak. Argi publiko eta hiri altzari berriak paratuko dira, eta lorategiak sortuko diren egoteko gunetan eta finkatuko diren plaza zugaitzu denetan ere. Joseba Siron Iruñako alkateak eta Jose Abaurrea hiri bizigarriko eta etxe bizitzako zinegotzi ordezkariak proiektuaren ezaugarrien berri eman dute, XM gobernu batzarrean onetsi ondotik. Lanek 1,7 milioi euroko aurrekontua dute eta udalak eta Nafarroko gobernuak batera finantzatuko dituzte, tokiko inbertsioen planaren barruan. Zehazki eta joan den otsailean onetsitako aurrekontu aldaketaren ondotik Iruñeko udalak 1.034.676 euro bideratuko ditu lan hauetara. Gainerakoa 675.322 euro Nafarroko gobernuaren eskuetatik iritsiko da. Aurreikusitakoaren arabera lanak publikoki lizitatuko dira apirilaren lehen 15aldian. Posible litzateke lanak uztaileko 2. abiatzea eta hoiek gauzatzeko epea 5 hilabetekoa izango dela kalkulatu da. Aldi berean eta beti ere udalak garatuko dituen lanekin koordinaturik, Iruñako mankomunitateak argiteria zein saneamendu sareak goitik behera eraberritzeko lanak ere egingo ditu. Proiektu horren aurrekontuak 1,5 milioi euro inguru jotzen du eta hortaz jarduketa osorik zeinan 3 erakundek parte hartuko baitute 2,2 milioi eurora iritsiko da. Jarduketa hau Txantre auzoa berrurbanizatzeko proiektu zabalago baten separata gisa sortu da. Proiektu zabalago horren barruan daude Milagro kalea eta Mariana Sanz ikastetxearen ingurunea, San Cristobal kalearekiko zirkulaziorako zein oinezkoendako loturak eta Ezkaba kaleko esku hartzeak Mendigorria eta Etxarriaranatz kaleen artean. Antzeko proiektuak aipaturik Santu Zelaiko erdigune, Milagrosako edusi edo Arrotxapeako oskoz multzoa, Iruñako alkateak esku hartzearen garrantzia azpimarratu du. 60ko hamarkadako azpiegiturez horniturik saneamendu eta urbanizazio azpiegituraz bezain batean, Txantrean gabezia handienak dituen eremu bateko arazoak arindu nahi baitira haren bidez. Alkateak erakunden eta udaleko alorren arteko elkarlana eskertu du. Lan horren ondorioa izan baita proiektu hau abiatzea. Proiektuak goizean onetsi du tokiko gobernu batzarrak eta kaleen egungo sekzioa bere horretan mantendu nahi du batetik oinezkoen zein ibilgailuen zirkulazio eskema bera mantenduz eta bestetik San Cristobal, Mendigorria eta Etxarriaranaz kaletako hegoaldean dagoen jarduketa eremuan zoladura
espaloi eta zintarri guztiak ordeztuz. Barneko kaletan hots Doneztebe Lesaka eta Elo kaletan oinezkoen joan etorriak eta segurtasuna hobetzeko aldaketak proposatu dira. Une hauetan kalek bat kakotx bost 2 metro espaloiko 2 sekzio dituzte 7 metroko galtzadaren alboetan, eta horrek ibilgailu errei bat eta ilaran edo zeharka aparkatzeko 2 lerro hartzen ditu barne. Aparkatzeko eremu hoietan bertan edukiontzi multzoa daude etxe uharten arabera banaturik. Barneko kale hoietan proposamenak kaltzada murrizten du. 4 metrora 2 alboetan ilaran aparkatzeko eremu bana jarriz eta espaloiaren zabalera 3 kakotx 5 metrokoa izan arte zabalduz. Galtzada eta aparkatzeko tokiak zintarriaren beko aldean maila aurreikusi dira oinezkoen eremua babesteko. Oinezkoen komunikazio eta segurtasun hori hobetzeko proposatu da Doneztebe eta Lesaka kalen erdian oinezkoen pasabide goratuak espaloiaren maila berean jartzea, barneko plazetako ibilbideak eta San Cristobal kalearen ondoan dagoen plaza lotuz. Mendigorria eta Etxarriaranaz kaletako bidegurutzetako oinezkoen pasabideen zabalera ere murriztuko da espaloien lerrokatze berriekin bat. Txantre auzoa 50 hamarkadaren hasieran sortu zen Iruñeko udalak emandako diru laguntza baten bidez eskuratutako lur sailetan. Auzoa altxatu zuten langileak bertako lehen auzokideak izan ziren. Izan ere, bere prestazioaz eta lanaz obren kostuaren zati bati aurre egiten zioten. Erabiltzeaz urtetan zehar narriatzen ari ziren eremu batzuk berrurbanizatzeko eta egokitzeko hainbat jarduera egin dira auzoan azken urteotan. 1989an Alemanes zonaldean egin zen berrurbanizazio berria, eta Andres Gorritxo kaleko espaloietan lanak egin ziren. 2002an Txantreako plazaren urbanizazio proiektua gauzatu zen, Osasun etxearen aurrean, baita espaloia berritzeko proiektu bat ere. Hori dela eta bereziki Andres Gorritxo, Magdalena eta San Cristobal kaletan aritu zen. 2005an Mugazuri kaleko urbanizazioan espaloia berritu eta egokitu ziren. 1989an hasitako lanak bigarren fase horretan burutuz. 2006an espaloien zoladura berritu zen. 2002ko lanetan barne hartu ez ziren San Cristobal kaleko hainbat etxe uhartetan. Bazeuden berdegunen mantentzea hobetu zen eta hainbat bidegurutze berrantolatu ziren, eta oinezkoen pasabideetako zintarrietan beraguneak sortu. 2010an lan horiek burutu ziren San Cristobal kaleko beste eremu batzutan. 2009an enplegurako toki inbertsioaren funtsaren kargura, auzoko kaleak berrurbanizatzeko proiektua gauzatu zen Urrutia, Obieta, Aieka, Aguilar, Oibar eta Arguedas kaletan zein Espronceda zehar kalean, eta Ezkabaren zati batean. 2011ko lehen seilekoan esku hartzea auzoko beste zonalde batean burutu zen. Irunberri, Larrasoaina, Lakuntza, Miranda Arga, Uarte Arakil, Goizueta, Milagro kaleek eta Gares plazak zedarrituta. Jarduketa horiek guztiak osatu izan dira, gehienetan ur-horniketan, euri uretarako eta saneamendurako sarean, zein hiriko argiterian azpiegitura berrituz. 2012tik ez zegoen berriro programatuta horrelako jarduerarik. Orain egiten ari diren eta datorren urtean, Etxalar, Zintruenigo, Kaseda eta Artaxoa kaletan zein Espronceda zehar kalearen zatian, jarraitzea aurreikusi diren lanen xehetasunak auzokidei azalduko zaizkie, zehatz-mehatz ekainerako antolatutako batzar batean. Iruñeko Ganbera Abesbatzak diska bikoitza ekoiztuko du. Autore nafar eta espainiarren lanak bilduko ditu, diskak haien artean Fernando Rematxa edo Joaquin Rodrigoren obra ezezagunak. Iruñako Ganbera Abesbatzak 2018ko kulturaren Biana Printzearen saria 20.000 euro bideratuko ditu autore nafar edo espainiarren obrak, esaterako Fernando Rematxa edo Joaquin Rodrigoren piezekin osatutako diska bikoitza kaleratzeko. Bertan abesbatzak berak estrenatuak idatziak edo eskatutako obrak bilduko dituzte.
Abesbatzaren ibilbidearen lehen zatiari dagozkien lanak dira, 1958 eta 1958 artean sortuak. Garai hartan erbesteratuak izan ziren eta Errepublikaren generazioa edo zortzien taldea taldetako autorek eginak. Aipatutakoekin batera, diskan izango dira ere, garai berdineko autoreak izan ziren Salvador Bacarize, Arturo Duo Vital, Julian Bautista eta Antonio Joseren lanak. Gainera bigarren diska batean, Nafarroko euskal musikaren historioan aparteko garrantzia izan duen Agustin González Aziluren Arrano Beltza lanarekin itxiko da proiektua. Zehazki abesbatza bera izan zen artista eta abesbatzaren artean sortzen lanak ahalbidetu zituena, baina baita musikarien arteko elkarlanak bultzatu zituena ere. Iruñako Ganbera abesbatzak 1956an sortu eta bere garaiarekin lotutako musika artxibo propioa du. Duela urte batzutik hona, taldea gutxinaka beraiek idatzitako, eskatutako, estrenatutako edo ezaguera emandako piezak berreskuratzen ari da. Eta hoien testu inguruan ere eta egoeren naiz sortzailek eta abesbatzak izandako harremanaren gaineko ikerketa egiten lan hori zehaztasunez argitara emateko asmoz. Modu horretara azken aldian ezagutu da adibidez Joaquin Rodrigoren Triste estaba el rey David lana, estrenaldi ofiziala baino urtebete lehenago aurkeztu zuela abesbatzak eta gauza bera gertatu zela Heitor Villalobos brasildarraren Preces sen palabras lanarekin. Aurkikuntza hoiei esker katalogak moldatu eta artista hoien biografia artistikoak eguneratu dira. Gainera, Alberto Ginastera argentinarrari eginiko eskaeren inguruko informazioa gehiago jakin ahal izan da edota Julian Bautistaren Romance del Rey Rodrigo musika espainarraren 20. mendeko pieza nagusia. Abesbatzak artistari eskatutako obra eta inoiz ez zuela estrenatu jakinda. Hamarkadetan zehar sortzailekin izandako lotura, abesbatzak duen balore garrantzitsuenetariko bada, izan ere, horri esker, musika espainarren historian genero bakarra mantendu ahal izan du. Iruñako Ganbera abesbatza 1956an sortu zen eta hasieratik bere garaiko konpositorei lotuta jardun du. Estatuko musika munduan zegoen hutsunea estali zen, baina horrekin batera haren presentzia ohikoa bihurtu zen Europako agertoki nagusietan, eta hasierako urtetatik jaialdirik ezagunenetan parte hartzera gonbidatu zuten. Hasieratik nazioartean dauden abesbatza lehiaketa garrantzitsuenetako batzuen sariak irabazi ditu hala nola, Llangollenakoa eta Lillekoa eta mundu osoko jaialdi eta kontzertu aretoetara gonbidatu izan dute. Hauexek dira taldeak urteotan jaso dituen golardoetako batzuk: Lille, Alger, Vincennes eta Argentinako San Nikolas hirietako urrezko dominak, Meritu Zibilaren ordenaren golardoa, Alfonso Amargarrena Jakinsua saria eta Laneko merituaren urrezko domina. Iruñeko Ganbera abesbatza bere hiriaren eta Nafarroa osoaren enbaxadorea izan da, haren errepertorioan leku berexia izan da beti euskal nafar musikarentzat. Musika herrikoi tradizionalentzat naiz 19. eta 20. mendeetako nafar konpositore ezagunek egindakoarentzat. Nafarroak minbizia sorrarazten duen amiantoa kentzeko lehendabiziko plan zuzentzailea jorratu du. Nafarroko gobernuak amiantoa kentzeko lehen plan zuzentzailea onartu du. Izan ere, mineral honek minbizia eragiten du, bereziki Laneko esposizioaren ondorioz. Agiri honi esker, foru komunitatean amiantoa duten materialen guztizko azalera ezagutu ahal izan da. Fibrozementuzko estalkiek uralita izenaz ere ezagutzen direnak 6.368.651 metro kuadroko azalera dute, eta material horrekin egindako 576 kilometroko kanalizazioak ere badaude. Kalkulu hori orientaziozkoak baizik ez da, egun zenbatzerik ez dagoen ezkutuko fibrozementua ere baitago. Laneko esposizioak osasunean duen eraginaren dagokionez kontuan hartu behar da 2018ko abenduan, Nafarroan ospitalguneko neumologia zerbitzuan okupazio ondoko jarraipena zuten
3.182 persona erroldatuta zeudela Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuko Lan Osasunaren Zerbitzuko erregistroan. Agiri hau Nafarroko Parlamentuan 2017ko irailaren 14an onarturiko mozioari erantzuten dio. Izan ere, proposamen horrek amiantoa kentzeko eta materialaren errolda eta mapa osatzeko agindu eman baiztion foru exekutiboari. Halaber, agiri bat dator Europako Parlamentuak 2013ko martxoan hartutako ebazpenarekin, zeinetan amiantoarekin loturiko lanpostuetan lan egiteak osasunari dakarzkion arriskuak eta Europar Batasunean dagoen amianto guztiak kentzeko aurreikuspenak biltzen baitziren. Ildo honetan nabarmendu behar da hauxe dela Espainian ezaugarri horiek bilduz landu den lehendabiziko plana eta Europa osoko lehendabizikoetakoa, Polonia baita antzeko zerbait gauzatzen ari den herrialde bakarra. Plana diseinazioaz arduratuko den administrazioen arteko tal teknikoa izendatu ondoren Trakasa Sozietate Publikoa eta Nafarroko Unibertsitate Publikoko Ingenieritza Departamentua kontratatu ziren. Fibrozementuzko estalkien teledetekzioa eta geolokalizazioa egin zezaten. Horrez gain, fibrozementuzko kanalizazioei buruzko informazioa eskatu zieten hornidura eta saneamentuko mankomunitatei eta ureztatze sistemei buruzko informazioa Indiari. Halaber, Nafarroko ingurumen kudeaketa enpresa publikoaren zabortegi batean biltegiratzeko aukerei buruzko txostena eskatu zen. Agirian bildutako alderdien artean honako hauek nabarmen daitezke bestea beste. Amiantoak osasunean eragiten dituen efektuei buruzko informazioa. Mineral horren Nafarroko egoerari buruzko azterlana. Amiantoa erabat desagerrarazteko aukerei buruzko azterlana eta horren deusestatze seguru eta progresiborako 2020-2030 urtean hitzeko ekintza plana lantzeko irizpide behar eta proposamenak. Ekintza planaren kostua gutxienez 255 milioikoa izango litzateke 12 urteetan eta diru hori biztanleria osoaren zein langileen osasunaren gaineko kalteak saihesteko inbertituko litzateke. Bizitzeko urteak eta bizikalitatea irabaziko lirateke eta gaixotutako personen osasun arretari dagozkion kostu handiak murriztuko lirateke. Horri begibistako ingurumen onura gehitu beharko litzaioke. Amiantoa edo asbestoa izendapenen azpian hainbat magnesio silikato izpitzu eta konposizioko kimiko aldagarria duten mineral jatorriko hainbat sustantzia sartu dira, eta horiek hautsi edo birrinduz gero osasunaren gaineko efektu kaltegarriak eragiten dituzten zuntzak askatzen dira. Zuntzak askatzeko arrisku hori ez da gertatzen materiala manipulatzen ez baldin bada. Horren, harira argi utzi behar da amiantoa duten materialen presentziak ez dakarrela arriskurik nahita nahi ez. Izan ere arrisku hori materialak gaizki manipulatzeak, materialaren degradazioak eta ondoriozko zuntzen askapena baizik ez dute eragiten. Amiantoa laneko karzinogenorik garrantzitsunetakoa da eta Espainian laneko minbiziagatik erregistratuta dauden heriotzen erdiak eragiten ditu. Birikako minbizia, pleurakoa, ovariokoa zein laringekoa soraraz dezake, baita mesoliteloma birikako eunen fibrosia eta garrantzi txikiagoko beste eritasun batzuk ere. Laneko esposizioari dagokionez 2018ko abenduan Nafarroko ospitalguneko neumologia zerbitzuan okupazio ondoko jarraipena zuten 3.182 persona erroldatuta zeuden. 2 urte lehenago 2016an ekitaldi honi buruzko datu osoa bai daude amiantoarekiko esposizioak eragindako 181 lesio diagnostikatu ziren, baina lesio hoien 16,7 baizik etzen eritasun profesionaltzat aitortu. Lan jatorriko kaltei lanez kanpoko esposizioak eragindakoak gehitu behar zaizkie. Kalkuluen arabera, mesotelioma pleurala egiaztatu duten kasuen 20% material horrekiko ingurumen esposizioak eragindakoa da, eta 20% emakumei dagokio.
Ustez amiantoa izan dezaketen material guztiek amiantoa duten materialak balira bezala kudeatu behar dira. Ez dira amiantoa duten material guztiak kendu behar, izan ere osorik baldin badaude, arrisku txikiagoa dakar bertan uzteak neurri egokiri gabe kentzea baino. Gainera, amiantoa duten materialak erregistratutako enpresetako personal espezializatuak kendu behar ditu. Fibrozementuaren bizitza erabilgarria 30 eta 50 urte bitartekoa da eta ondorioz premiazkoa da amiantoa duten materialen gainean esku hartzea. Izan ere, 2020erako instalatutako materialen 65%ek bizitza erabilgarria agortua izanen du. 2030erako 87% eta 2040erako 100%ak. Zitadelak Telefonika bildumaren 48 argazki hartu ditu. Baldesari, Prince, Levine eta Big Munizen irudiak daude bertan eta mistoen eraikinean bisitatu daiteke esposizioa maiatzaren 12 arte. Maiatzaren 12 arte Telefonikaren bildumako argazki garaikideen funtsarekin osatutako erakusketa Ziudadelako mistoen eraikinean izango da. 48 lan dira bitarteko horren arestiko historiaren erakusgarri 1973tik 2007 arteko aldikoa zehazki. Garai bat non argazkigintzak arte esparruan zuen erabilera ulertzeko modua goitik bera aldatu baitzen. Izan ere, orduan txertatu zen arte zirkuituetan behin betiko adierazpide gisa zuen zeregina aldarrikatuta. Erakusketan azaltzen dira esperimentazio handia eta irudi garaikide postmodernistaren eraikuntza formala ardatz izan zituzten 3 hamarkada hoien nondik norakoak, hala nola, Baldesari, Richard Prince, Sherry Levin edo Big Munizen apropiazionismoa, Marina Abramovich eta Cindy Shermanek gorputzari eta identitateari buruz egindako gogoetak, zein Becher senarremazten lanaren inguruan sortutako eskola alemaniarraren irudiak. Ibilbidea mistoen eraikineko beheko solairuan hasten da argazki gintza adierazpidearen beraren gogoeta plazaratzen duten lanez. Richard Prince, Sherry Levin eta Louis Laulerrek kolokan jartzen dute haien lanen bidez zenbait kontzeptu hala nola maisu lana, egiletza eta are merkatuaren balioa bera ere. Apropiazionismoaren egile hoiek argi eta garbi gogorazten diote ikusleari irudi garaikidea eraikuntza kultural badela. Aret honetan dauden beste zenbait egileren lanek estereotipoen azterketa eta subbertsio dituzte oinarri. Aipagarria dira Jürgen Klaukek lanak maskulinitatearen nozioa aztertzen baitu tradizionalki gizon izateak izan bide duen, esan nahi ambiguetatearen estetikaren bidez hankaz gora jarrita, bai eta Cindy Shermanenak ere zeinak bere lanetan kritikatzen baititu feminitatearen arketipoak osatzen dituzten tipologia desberdinak. Erakusketaren testua jasotzen duen bezala une hauetan bilakatzen da gorputza laborategi eta hortik abiatuta adierazpen aukera berriak aztertzen dira dela formari dela kontzeptuari dagokionez. Zenbait kasutan Elena Almeidaren lanean gertatu bezala ia orban abstraktu hutsa bilakatzen da obra. Beste zenbaitetan hala nola John Coplandsekin aurpegirik gabeko gorputz baten irudikapen zatituak ia gizabanakoaren desagerpena dakar. Beste egile batzuk Zhang Huanghek eta Marina Abramovichek kasua bere gorputza bilakatu dute argazkietan jasotako performanceen erdigune. Ondoren artista belaunaldiek planteamendu berrietarako bideak urratu zituzten. Sam Taylor Woodek adibidez artista dokumentalismo berria, Paul Grahanen bezala eta Philip Lorca di Kortziak jolasa eta ausazkoa. Badaudere Big Munich brasildarraren lanak, zenbait material erabilita irudi ezagunen kopiak eraiki eta gero argazkiak egiten dizkien sortzailearenak alegia. Arkitektura eta paisaia irudikatzen dituzten lanak lehen solairuan jarri dira ikusgai. Azken hamarkadetan argazkigintzaren proposamen formalen garrantzitsuenetako bat azaltzen da bertan. Düsseldorfeko eskola eta bertako Bernd eta Ila Becher maisu maistrak. Haien lanek errealismoa aldarrikatu zuten argazki artistikoarendako
baliozko aukera estetiko gisa. Argazkiaren barne ezaugarriak goraipatzeko irtenbide formal gisa nolabait. Haien eta haien jarraitzaileen lanak ikus daitezke erakusketan, Candida Hofer, Thomas Ruff eta Andreas Gursikenanak adibidez. Eraikitako zenbait gune irudikatzen dituzten argazkiak handiak ere badaude erakusketan. Izadia eta argazkigintzaz bezain batean nabarmentzekoak dira Gabriel Orozko, Olafur Eliasson eta Pere Jaume egileen lanak besteak beste. Ikasle berriek Joakin Maia Musika Eskolan izena eman dezakete behin-behinean gaurtik apirilaren 17 arte. Inskribaketak webikoitza pamplona.es/Escuela de Musika webgunearen bitartez edo 010 edo 988-420-100 telefonoaren bidez gauzatu daiteke. Gaurtik aintzinera ikasle berriek behin-behinean eman dezakete izena 2019-2020ko ikasturtean Joakin Maia Musika Eskolan ikasi nahi izanez gero. Epea apirilaren 17 asteazken arte izango da irekita udal webgunean. webikoitza pamplona.es/Escuela de Musika edo 010 edo 988-420-100 telefonoan. Lekuak zozketa bidez esleituko dira ekainan, garaia iritsita, matrikula epea argitaratzean iragarriko den egunean. Bi dira Joakin Maia Musika Eskolan izena behin-behinean eman alizateko bete beharrak. Alde batetik, ikasleak 7 urte beteta izan beharko ditu 2019 urte honetan. Bestetik, Iruñan erroldatuta egon behar du izena behin-behinean emateko epea ireki baino lehenagotik. 2018-2019ko ikasturtean 723 behin-behineko izen emate izan ziren eta 150 leku eskaini ziren ekainan. Gero ikasturtean zehar eskainitako lekuak erantzita 319 leku jo zuen eskaintzak. Eskainitako lekua betetzeko izena behin-behinean eman zuten 585 lagun deitu egin ziren. Maiatzaren 7 asteartean zozketarako onartutakoen behin-behineko zerrenda argitaratuko da. Zerrenda hori Joakin Maia Musika Eskolako iragarki taulan zein webgunean bertan webikoitza pamplona.es/Escuela de Musikan konsultatzen ahalko da. Erreklamaziotarako epea igarota maiatzaren 21 asteartean zozketarako onartutakoen behin betiko zerrenda argitaratuko da. Zozketako data zehatza 2019-2020ko ikasturteko matrikulazio argibidekin batera argitaratuko da. Joakin Maia Musika Eskola musika irakaskuntza ez arautuko ikastetxea da eta udala da horren titularra. Eskola egitura 2 ikasketa ziklok osatzen dute. Lehen zikloak hastapen mailatik 4. mailaraino hartzen du, eta bigarrenak 5. mailatik 8. araino. Eskariaren eta betetako ikaspostuen arabera eskolak gaztelaniaz zein euskaraz izan daitezke. Musika hizkuntza zein koru taldea irakasgaiez gain 23 musika tresna irakasten dira bertan. Pianoa, akordeoia, gitarra, trompeta, tromboia, trompa, tuba, bombardinoa, flauta, saxofoia, klarinetea, fagota, oboea, biolina, biola, biolontxeloa, kontrabaxua, kantua, perkusioa, txistua, gitarra elektrikoa, baxu elektrikoa eta bateria. Horretaz gain, eskolak konserbatorioko erdi mailara sartzeko frogarako prestakuntza ematen du, bai eta musika prestakuntza espezializatuta instrumentuen irakaskuntzako zalentzat. Gaurtik apirilaren 1 hasita apirilaren 12 arte Nafarroako gobernuak bakearen, bizikidetzaren eta giza eskubideen 2. jardunaldiak antolatu ditu. Edizio honetan aurtengoan erakusketa bat, aurrentzako esialdi tailerrak edo lantegiak, aniztasuna aberastasun iturria deritzen edo izenburua daraman eskola lehiaketaren sariak eta azkenik memoriari buruzko ikusentzunezko lehendabiziko topaketa daude. Nafarroko gobernuak apirilaren 2-12 bitartean bakearen, bizikidetzaren eta giza eskubideen 2. jardunaldiak antolatu ditu, eta artearen espresio ahalmenaren bitartez personen duintasuna errespetatzeari
eta giza eskubideak defendatzeari buruz hausnarketa egitea proposatzen digu. Sembrando convivencia, una mirada desde las artes izenburupean aurtengo jardunaldiek barne hartzen dituzte diversidad fuente de riqueza, eskola lehiaketa, Caminos a la escuela erakusketa eta haren inguruko aisialdiko tailerrak, esaterako memoriari buruzko ikus-entzunezko lehenbiziko topaketa. Lehenbiziko asteko jarduerak baluarten egingo dira eta bigarren asteko dokumentalen zikloa Golden Yamaguchi zinemetan, sarrera doakoa da. Diversidad fuente de riqueza lehiaketaren sari banaketarekin hasiko dira jardunaldiak apirilaren 2an, asteartean 11etan baluarteko ganbera aretoan. Epaimahaiak 1500 ikasle kasik aurkeztutako 81 lanetatik 5 aukeratu ditu. Ekitaldiak izaera ludiko musikala edukiko du, proposatu den gaiaren inguruko hausnarketa. Caminos a la escuela erakusketa apirilaren 3tik maiatzaren 3ra bisitatu ahal izango da baluarten. Argazki erakusketa hau 18 argazki kazetarien lanak biltzen dituen proiektu baten parte da. Hoien bidez mundu osoko neska-mutilek eskolarako iristeko dituzten eguneroko desafiak deskribatzen dizkiguten. Hain zuzen erakusketa honetarako hautatu diren irudiek Alaska, Brasil, Burkina Faso, Estatu Batua, Frantzia, Kenia, Libia, Nigeria eta Tailandian lekututako 10 istorio erakusten dizkigute. Erakusketara edonor bertara daiteke baluarteko irekiera ordutegian eta ikastetxek goizez bisitat dezakete 10etatik ordubitara, 12. Erakusketarekin badera aurrentzako aisialdi tailerrak antolatu dira, apirilaren 4an, 13an, 20an eta 27an, 6 eta 11 urte bitarteko neska-mutilek Caminos a la escuela experiencias y realidades cotidianas en el mundo sobre el acceso diario al derecho a la educación tailerrean parte hartu ahal izango dute. Jardunaldien bigarren astean ikus-entzunezko lehenbiziko topaketa egingo da, Imágenes con miradas izenekoa, memoria historikoari buruzko dokumentalen zikloa. Apirilaren 9an, 10an, 11an eta 12an, 9 dokumental botako dira Golden Yamaguchi zinemetan. 6:30 eta 8:30 asteartean, asteazkenean eta ostegunean, eta 6:30, 8:30 eta 10:30 ostiralean. Sarrera tebalde da tokia bete arte eta gonbidapenak lehiatilan eros daitezke apirilaren 5etik aintzinera. Saio guztien amaieran dokumentalen zuzendariekin mahai ingurua egingo da. Zeroan lainotxo egongo da erdi mailako lainoak eta goi lainoak nagusi. Baliteke arratsalde gau partean euri egitea. Goizean hego haizea ibiliko da arratsaldean iparraldekoa. Temperaturan aldaketarik ez. Ostarte batzuk astearteari hasiera emateko. Goiza aurrera joan ala haizea iparraldetik finkatu eta lainoak ugarituz joango dira. Baliteke zaparrada batzuk botatzea orduan. Arratsaldearen bukaeran euritara joko du eta gauean giro guztia izango da nagusi. Han zaparrada ertaina botako bai ditu. Temperatura jaitsi eta maksimoak aurreko egunekoak baino 3-4 gradu apalagoak izatea espero da. Arratsaldetik aurrera neguko itxura har dezake eguraldiak eta egunaren amaieran elur-kota 1500 metrotik behera egongo da ziurrenik. Iruñeko udalak 1,7 milioi euroan lizitatuko du Txantreako eremu baten berrurbanizazioa zehazki Etxarriaranaz, Donestebel, Sakaelo, San Cristobal eta Mendigorria kalen inguruan. Iruñeko ganbera abesbatzak 2018ko kulturaren Bianako printzia sariarekin diska bikoitza grabatuko du. Nafarroak lan esposizioaren ondorioz minbizia sorrarazten duen amiantoa kentzeko lehen plan zuzentzailea landu du. Telefonika bildumaren 58 argazki ziudadelan ikusgai, irudi adierazpide gisa aldarrikatzen duen ibilbidea zedarrituz. Joaquin Maia musika eskolak ikasle berriek izena behin-behinean emateko epea irekiko du apirilaren 1etik 17ra.
Nafarroko gobernuak apirilaren 1-12 bitartean bakearen, bizikidetzaren eta giza eskubideen 4. jardunaldiak antolatu ditu.